ibilbideagatik eta ibilbidean zehar izan duten eta daukaten duintasunarengatik esango dut Pearl Jam. Eta beste bat ere esango dut. Gaur eguneko bat esango dut Kibilertak, norvegiarrak, death and roll estiloa egiten dute eta azken urteetan gehien barrutik bintzat gehien mugitu nauen taldeetako bat izan delako. Esango dut Pantera taldearen Vulgar Display of Power, taberna batean beraien abesti bat entzunez, ez dakiz zergaitik lagun bati esan nion, uste dut Pantera dela eta kristona iruditu zitzaidan eta geroztik markatu eta gelditu naiz beraiek. Ez dakit, metalean edo rockean agian baita ere oso esanguratsua eta eskola handia egin duen talde baten abestia esango dut, Black Sabbath taldearen War Pigs. Oso berezia egiten zait dut taldearen Askatuko Korapila diskoan, Petrolioa ere, abestian Carlos Desastrek errezitatzen duena eta beraiek azpitik jotzen dutena, izugarrizko kombinazio ona iruditzen zait. Nire omenaldi txikia egiteko, Chris Cornell esango dut, Soundgarden, Slave eta gero bakarka ere askotan aritu izan zena eta orain dela gutxi bere buruaz beste egin zuena. Iruditzen zait kriston rekursoa zeuzkala hotxarekin, bakarra iruditzen zait. Berak abesten duen bezala abesteko oso gutxik egin dezakete eta horrelako izaerarekin. Borja Arriaga, Zutagar taldeko bateri jolea. Lehenengo aldiz ikusi nuen momentuan, pentsatu nuen nik hori ere nahi dut. Horregaitik hasi nintzen bateria jotzen, beragatik. Entzun, azken aldian, azken urteetan, digitalean entzuten dut, erosi fisikoa erosten dut, askotan, baina gero digitalera pasatzen naiz. Baina hala ere, saiatzen naiz dudan enean bintzat, diskoak erosten eta hala egiten dut. Aukeratuko dut Gernikako Iparagirre Rock aretoa. Niretzat ez da hain garrantzitsua tokia bera, ratuak ere asko egiten du eta bertako lantaldeak eta bar. Jam aretoa, Bergarako Jam aretoak niretzat badu horrelako horrimen berezi bat eta batez ere kontzertu pila ikusi genituelako, sekulako kontzertua ikusi genituelako, formatua ere asko gustatzen zitzaidan, etzen oso areto handia eta taldeak bertatik bertara ikusteko aukera zegoen. Nire bizitzako kontzertua Jam aretoan izan zen, batez ere giroagatik edo ez dakit ordura arte nuelako horrelako kontzerturik bizi izan eta izan zen Machine Head talde estatubatuarraren kontzertu bat. Metallican Ride the Lightning disko izan zen, erosi nuen lehenengoa, irabazi nuen ikastolan marrazki lehiaketa bat, gainera kopiatu egin nuen beste toki batetik eta gero bertan saria ematzi duten, ez dakite, baina disko bat erosteko lain. Erosi dudana azken diskoa, The Wizards taldearena da, Full Moon in Scorpio ditzen da, eta Bilbotar talde bada, hard rock eta glam ikutuarekin ere bai, eta nahiko setenteroa, hirurogeita hamargarren hamarkadako rocka horrela egiten dute eta bere jena izan da, erosi dudan azkenengo viniloa.